Bidetik jarraitu Donostiarantz. Mosketa hori bihar asteartea izango da, gaueko 10:00-tik goizeko 6:00 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon guztioi, bi langile hil dira Garezko upategi batean. Ureztatzeko hurbiltegi batean harrapetuta geratu dira. Foruzainek ikerketa bat abiatu dute ezbeharra zer nola gertatu den argitzeko. Duela astebete gainera beste langile bat zauritu zen Garezen. Aldamio batetik erorita eta ostegunean hil zen. Joan den astean ere ostiralean langile bat hil zen bihotzekoak jota Bermeon, eta gaur eman dute horren berri. Urteko 11. heriotza ez traumatikoa izan da laben arabera. Indarkeria matxistari loturiko 6 atxiloketa izan dira asteburuan Euskal Herrian. Horietako 4 Gasteizen izan dira, 2 ostiralean, bat larunbatean eta bat igandean. Beste 2 atxiloketei dagokienez bat Tuteran izan da Nafarroan, eta Donostiako Herrera auzoan bestea. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak zabaldu duenez, larunbatean Gasteizen izandako erasoa sexu erasoa da. Arabako hiriburuan izandako beste 3 kasuetan, bikotekidei eraso egin izana leporatuta atzeman dituzte gizonezkoak. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak ere zabaldu duenez, gizon batek emakume bat erasotu zuen Donostian, eta orduan lanean ari zen udaltzain batek ikusi zuen erasoa kalean. Indarkeria matxista leporatu diote eta ikerketa abiatu du poliziak kasua sakonago aztertzeko. 481 pertsona bildu dira Andoaingo Bastero kulturgunean. Geroa borondatezko gizarte aurreikuspeneko erakundearen kudeaketaren aurka. Salatzen dute langile guztiek ezin dutela diru guztia aldi berean eskuratu, behin erretiroa hartuta. Ia 500 kaltetu bildu dira Andoainen salatzeko erretiroa hartzean langile guztiek ezin dutela ekarpen osoa aldi berean berreskuratu. Gaur egunera arte Afusi elkarteak 107 demanda judizial jarri ditu geroaren aurka. Aurtengo lehen hiruhilekoan 292 etxegabe izan dira Hego Euskal Herrian. Joan den urteko garai berean baino 6,18 gehiago. Barkatu arazo bat izan dugu orain bai, etxegabetzeak. Etxebizitza, eskubidea, etxebizitza, eskubidea, Gaur abiatu da Aita Mari ontzia Palmako portutik Mediterraneo erdialdera egiteko. Afrikatik Europara bidean itsasoratzen diren migratzaileak laguntzea helburu. 4-5 egun beharko ditu erreskate gunera iristeko. Egiten duen urteko 2. erreskate misioa da honako hau.
Festa eta alderrikapena uztartu dituzte Bart ehunka lagunek Amaiurren. Hain zuzen ere, Amaiurgo bataiaren 500. urteurrena gogoratzeko ekitaldi nagusia egin dute. Nafarroa berri saltza dinamikak antolatuta. Atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko trascendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok, Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Guk aldarrikatzen dugu, marko juridiko, erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenik, independentzia politiko osoa. Hori izan zen atzoko aldarri nagusia. Militantekiko polizia jazarpena salatu du Sortuk. Galder Barbado, Gazte Arabarrak bezala, Sarai Goitia Bizkaitarrak ere poliziaren jazarpena salatu du Bilboko epaitegi batean. Telefono deiak, baina baita pintaketak bere autoan ere. Uste du Barbado beraren gertutakoa izateagatik ari direla bera jazartzen. Galderren inguruko kide batzuei telefono deiak heltzen hasi zitzaizkigun orain 3-4 aste inguru. Deiak aurkezpen ez ziren pertsonenak eta Galderri buruz galdezka eta esanaz bazekitela Galderren lagunak ginela eta ea guaz ete zegoen edo zer. Eta, kontua da, dei horretan ez dala gelditu gure aurkako jazarpen hori ere ez. Uste genduan arren Galderrek salaketa jarrita gurekiko jazarpen hori geldituko zala, ezan holan izan. Mugimenduak Euskal Herri osoan libre mugitzeren aldeko lehen burujabetza ekintza egin du. Mosoroturik Afrikatik iritzitako zenbait lagun, Irundik, Baionako pausaraino eraman dituzte. Muga zeharkatu eta euskal herritartasuna eman diete. Uztailaren 4an beste ekintza bat egingo dutela ere aurreatu dute. Erabaki du Afrikatik datozen lagunak ezin direla Euskal Herrian zehar libre ibili. Debeku horrek heriotzara eraman ditu bizi hobe baten bila Afrikatik etorritako hainbat lagun. Ezarpen makabro horren aurrean burujabetza iraultzari hasiera eman dion lehenengo burujabetza ekintza egin dugu gaur. Afrikatik etorritako hainbat lagunei Euskal Errepublikako herritartasun agiria eman eta agiri horrekin Euskal Herrian libre ibiltzeko aukera luzatu. Laburmetrai eta bideoklipen kaostika jaialdiaren 20. edizioa hasi da gaur Bilborroken eta igandera bitartean egitarau zabalaz gozatzeko aukera egongo da. Xavier Abio kaostika jaialdiko antolatzailea. Esan bezala astelenetik gaur bertan hasita igandera arte egongo gara Bilborrok aretoan, arratsaldero, eta batez bekaro guk laburmetraiak ipintzen dugu guztira 76 lan egongo dira ikusgai, eta horretaz gain topaketak, masterclass batzuk, kontzertuak, musika eta denetarik eguko dugu, inor ez da espertuko ederto pasako dugu bai. 578 lan hartu dugu, eta bai mundu guztitik datoz, 5 kontinente guztitatik, eta esan behar dabe bai, aukerak eta lana ez da bakarraza, hilabete batzuk lehenago azten gara lan guztiak begiratzen, zailkatzen, puntuatzen, eta lana da, lan taldearen zeko, lan talde bat horren atzen, klaro, eta lana da, baina posik egiten dugu, zinea maite dugu, lehenengo eta behin, eta bai gure publikoa maite dugu, eta orduan gure publikoari alik eta produktorik onena emoten alagintzen.
Joseba Azarrenandia euskaltzaindiara itzuli zen ostiralean. Akademiak euskaltzain urgasle izendatu zuenetik 30 urte igaro direnean. Aurten berriz, Miren Agur Meabe idazlea izendatu dute euskaltzain. Ikusten dut, geu garela, euskerari arnasa eman behar diogonak erabileraren bitartez. Ze egoeratan ikusten dut ni gaur egun euskara, alde batetik ikusten dut sormen mailan oso egoera osasungarrian dagoela, sorkuntza aldetik, bai literaturan, bai musikan, eta bai beste esparru batzuetan zabal eta naro eta indartzu dabilelako, baina gero, gizarte mailan, euskal komunitatea ez den horren partetik ikusten dut oso egoera zaurgarrian dagoela. Egoera zaurgarrian. Deskuidatzen bagara, gaur egun garen biztanleriaren erabiltzaileen eren hori ere murriztuz joango da. Azken astean, Errusiak gaza moztu dio Shell Energy enpresa banatzaile Alemaniarri. Errubloetan ordaintzeko agindua ez betetzeagatik. Erabaki horren ondotik etorri da Alemaniako barne ministroak eginiko gomendioa. Aste batzuetarako elikagaiak biltzea esaterako. Itzalaldi baten aukeraren aurrean, Ane Irazabal, Berlin. Ohartarazpena ez da gauza berri bat hemen Alemanian, kontuan izan behar da, zerbitzu zibilak duela hainbat gomendio ateratzen dituela hondamendi edo katastrofeen aurrean nola jokatu jakiteko. Zerbitzu zibilak atera zuen ohartarazpen hau duela hilabete, beharrezko gauzak, azukrea, ura, kafea, kontserbak horiek dira eskatzen dituztenak. Baina ez dago zuzenean erlazionatuta hornikuntza krisi honekin. Eta beraz ez da, iragarpen katastrofista bat izango balitz bezala jaso hemen Alemaniako gizartean, ez delako besteak beste gauza berri bat, baina egia da, uda hasten den heinean eta kontuan eukin da udazkena, atarian daukagula, ardura poliki-poliki zabaltzen ari dela. Lehen aipatu dugu, gaur abiatu da kaostika jaialdia eta ekimenaren aurrerapenarekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari atea irekiko diogu,